Aralargo txabola. Behin bi gazte joan omen ziren Aralarre aldera, buelta bat ematera, mendi buelta bat. Eta lasio zijoaztela, gora eta bera, nun eta txabola zar bat topatu, dena sasiak hartuta. Hasi ziren, sasiaiek kentzen, eta bi gazteetatik batek hartu zen giltza bat eta txabola zabaldu. Berea baitzen txabol hori. Sartu ziren barrura, eta orduan txabolako jabeak esan zion besteri. Ara, hartu itzak giltza hau, ate itxi, eta ni barruan utzi, zarratua. Eta giltza gero itxasora bota alik eta urrutien. Eta, tipua, bueno, alaxin zuen. Eta itxi, giltza hartu, itxasartzera joan, eta alik eta urrutienera bota zuen giltza. Eta gero, etxera bueltatu zen. Ondoren joan zen bizitzera beste herri bat, Donostira edo. Tantxo urtiak eman zituen. Eta urte batzuk pasata, arraindegi batean zegoela, arrain bat erosten, arraineko gizonak, eta arraia garbitzen, eta zeraterako, eta giltza bat. Orduan gazteak gogoratu zen, kontxo, laguna, antxe Aralargoz txabolan zegoen laguna. Eta giltza eskatu zion, eta joan zen Aralarrea. Txabola zabaldu, eta antxe, zegoen bere laguna, lasai asko, eta zer muz, egon duaiz? Primeran, arazo ondirik gabe, xagutxo batzuk, arazo batzuk sortu dizkiate, baina gauza ondirik ez. Eta hor, belarrian, balako koska batzuk bazituen, eta belarri puska falta xagutxoa jan omen ziotelako. Handik, atera zuen gaztia, atera ziren bilek, eta herrira jetxi ziren. Eta trago batzuk hartu zituzten, mendi buelta simple bat eman izan balute bezala.